three parts: a presentation regarding the European framework and two panels with rounds of questions. Hore handia da, guztioi ongi etorria egitea, azkenekoan Berlinen izan nintzen, eta garai hartan koronavirusa baino aurreko aldia zenez mundu aldatu egin da. Baina gaur, Donostiako zinemaldiko foro honetan, testu inguru hau, bertako COVID-19 baldintzatua izango da. Eta bertan, hausnarketa berri bat egin beharko dugu, aztertu beharko dugu, nola eragiten dion honek Europako sektoreari, izan ere dagoeneko eraldaketa prozesu baten barruan zegoen, ikusi beharko dugu bertako negozio modeloak eta egiturak nolakoak ziren. Eta honek ze eragin izango duen Europako ikusentzunezko industriak aurre egin beharreko erronkei dagokionez. Urrengo belaunaldia ere, bertako Europako batzordeak eskainiko dion marko horren barruan aztertu beharko dugu, eta bertako erakundeek eta instituzioek maila ezberdinetan zer neurri hartu beharko dituzten ikusi beharko dugu bertako ikusentzunezko ekosistema hobetu ahal izateko. Europako instituzioetako hainbat aditu izango ditugu eta baita beste herrialdetakoak ere euren ikuspegia emateko eta baita noski ikusentzunezko industriako profesionalak izango ditugu gure artean. Gaur webgunean gero zintzilikatuko dugu, gaur streaming bidez emango dugun jardunaldi hau, gaztelaniaz eta ingelesez emango da, streaming bidez, diodan moduan, eta gero beranduago eskuragarri izango duzue euskarazko bertsio hau. Zer egingo dugu, zer aztertuko dugu? 3 atal ezberdin aztertuko ditugu. Batetik, aurkezpena. Aurkezpenean Europako markoa aztertuko dugu, eta gero 2 panel ezberdin izango ditugu, eta bertan galdera ezberdinei erantzuna ematen saiatuko gara, bertan akreditatutako, zinemaldean akreditatutako profesionalen eskutatik. Bertan, krisi honek sektorean zer eragin izan duen aztertuko dugu, eta lehenengo panelean, bertan, biziberritzeko pizgarri eta neurriak zeintzuk izango diren aztertuko dugu. Eta bertan, instituzioek ze neurri hartzen dituzten aztertuko dugu, pandemia honi aurre egiteko eta nolabait ikusentzunezkoen industria honi biziberritzeko aukera emateko. 2. panel horretan, eraldaketan jarriko dugu fokoa. Eta bertan ikusiko dugu ze funts berri erabiltzakegun, ze struktura berri erabiltzakegun, ze praktika berri egin ditzakegu, edo green shooting horrek ere ze aukera ekar ditzakeen ere aztertuko dugu ikusentzunezkoen esparru honetan. Beraz, gure aditu hauei adi entzungo diegu, eta, galderarik baldin baduzu ere, aukera izango duzu zuek ere parte hartzeko esperientzia honetan. Hori izan da hasiera txikia, harrera, eta orain, gaurko gure adituak aurkeztuko ditugu, Josean Muñoz Otaegi izango dugu gurekin, Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hezkuntza Politika Saileko aholkularia da. Berak gaztelaniaz hitz egingo du, baina gogoratu, eskuragarri izango duzula gure plataforman, bai ingeleseko, bai gaztelaniako, bai euskarazko bertsioa ere. Berak eskualdeko perspektiba aztertuko du, eta zein erronka izango ditugun, adieraziko digu, gaur bizi ditugun garai hauetan. Josean, zuri emango dizut hitza. Eskerrik asko, arratsaldeon. Niretzat, ore handia da, zuei guztioi harrera egitea gaurko ekitaldi honetan Euskal Herrian. Tamalez ezin zaituztegu gure herrian hartu, ezin dugu elkartu, aurrez aurre behintzat, eta hori da COVID-19ak ekarritako beste ondorioetako bat. Baina, noski
dezakegu, teknologiak eskaintzen digula beste aukerarik ere, eta horri esker badugu aurrera egiteko baliabiderik, horrela elkarlanean jardun dezakegu teknologiari esker diodan moduan. Europako teknologiaren abantaila baliatu behar du, eta hori egingo ez bakenu, denbora galduko genuke. Oso garrantzitsua da gure ikusentzunezko industria indartzeko teknologia indartzea ere. Beraz, erabili dezagun teknologia hau. Bertako parametro ezberdinak ere baliatu beharko ditugu, kontuan hartu beharko ditugu, hainbat testu ingurutan bizi garela, eta dena kontuan hartuta gure industria eta gure publikora heltzea lortuko dugu. Bertan, gure hornitzaileak eta bezeroak eta kontsumitzaileak ez dira ikusle huts izango, parte hartuko dute eta guztien artean Europa eraikiko dugu eta jasangarriagoa izango den ekosistema bat eraiki ahalko dugu. Noski, kultura eta sormenak lagundu egingo diguten gure etorkizuneko mundu hori eraikitzen, eta beraz kontuan hartu behar ditugu. Eta hemen, Euskal Herrian, oso eskualde txikia dugu, gure zinemaldia hemen daukagu, bertan hainbat film agertzen dira, eta horrek erakusten du ditugula gure baliabideak. Herrialde elebituna gara, gaztelania eta euskara dauzkagu, horrek esan nahi du bi erakusleio dauzkagula, batetik gaztelaniazkoa, eta horrek aukera ematen digu hainbat jenderengana heltzeko. Eta euskal hizkuntzak ere bertako komunitatera heltzen, komunitate linguistiko murriztuagoetara heltzen laguntzen digu, baina hau guztia koloretsua da, aberasgarriagoa da, eta honek aukera ematen digu gure erronka hoiei aurre egiteko, gure eskualdeak daukan konplexutasun horretatik abiatuta. Badakigu txiki garela, baina ez gaude bakarrik. Elkarlanean jardun behar dugu aurrera egiteko, eta horretarako Espainiako gobernuarekin lankidetzan jardu beharko dugu, baita Europako instituzioekin eta baita Europako gainerako eskualdeekin ere horrela elkarlanean erronka hauei aurre egin ahal izateko. Izan ere, egoera honek bertako politikei ere eragiten die. Kontzeptu ezberdinak dauzkagu eta kontzeptu ezberdin horiek lagunduko digute pandemia honi aurre egiten. Neurri berriak hartzen ari gara gure merkatua biziberritzeko eta berrindartzeko. Izan ere, honek guztiak, pandemia honek, bertako politika guztiei eragin die, eta hainbat plataforma ditugu, eta plataforma hauek bertako herritarrengana eraman behar ditugu. Gure erabiltzaile eta kontsumitzaileei gure industriako parte sentiarazten lagundu behar diegu. Izan ere, aro digitalean bizi gara gaur egun, eta bertan hainbat baliabide erabili beharko ditugu. Egokitu egin beharko dugu garai honetara, eta adostasunetara iritsi beharko dugu gazterira nola heldu jakiteko, non gauden aztertzeko, eta eztabaida bat sortzeko guztien artean nora heldu nahi dugun jakin ahal izateko. Batez ere, Europako markoa kontuan hartuta, eskerrik asko guztiei hemen egoteagatik, naiz eta ez presentzialki hemen egon, eskerrik asko aditu guztiei analiziengatik, espero dugu datorren urtean hemen elkarrekin biltzeko aukera izango dugula zinemaldian. Guk besoak zabalik hartuko zaituztegu. Eskerrik asko, Josean. Bai, nik ere datorren urtean joan nahi nuke, beraz, bai, albadutar hor egongo naiz. Eta saiatuko naiz, hurrengoan ere euskaraz hitz batzuk esaten. Baina oraingoz, aurrera egin dezagun hurrengo gonbidatua
aurkeztuko dizuet. Bertako Espainiako gobernuko arduradunetako bat daukagu, Beatriz Navas izango dugu, Zinemata Ikus-entzunezko Arteen Institutuko zuzendaria da bera, eta berak esango digu nahiz eta oraingoz bertako plana onartu ez izan, zein neurri dituzten eskura aurrera egiteko. Beatriz, zurea da hitza. Eskerrik asko, arratsaldeon denoi. Niretzat benetan ohorea da, foro honetan parte hartzen naiz eta online izan. Nik nahiago nuke noski Donostian zuekin elkartu, baina, badakigu oraingo zinemaldia ongi doala, bertan neurri zorrotzak hartu direla, eta bertan Lucia Rekalde eta Manuel Llori ere gogoratu nahi ditut, eta baita ere goraintziak eman, Jose Luis Rebordinoseri, eta bertako industri programako arduradun guztiei ere ni gonbidatzeagatik, zorionak, benetan foro hau antolatzeagatik, izan ere 2020 benetan erronka handiz beterako urtea izan da, eta zinemaldi honetan ere noski pandemiak eragina izan du, eta egia da, dagoeneko, gure planak martxan jartzen ari garela, eta Europako biziberritzeko funtsen indarrak ere erabili nahi dituguela, eta honek gure sektorean ze eragin duen aztertzen ari gara, izan ere ezinbesteko da gaur egun kultura digital batean bizi garelako, eta horrek ere lagunduko digulako krisi honetatik aurrera egiten. Orain gaztelaniaz jarraituz, itzulpenarekin, Joseanek hainbat giltzarri eman dizkigu pandemia honi edo egoera hori aurre egiteko. Eta dinamikotasun honi aurre egiteko eta azkar mintzatu behar dugunez, ez ditut errepikatuko, baina bai esan hainbat auzi oso interesgarri izango direla gaur egun. Batetik, Espainian bizi dugun egoera aztertu nahi nuke, izan ere bertan bizi berritzeko plan bat dugu, aipatu den moduan, eta bertan plan honek duen garrantzitsua edo indarra azpimarratu nahi nuke, izan ere honek gure administrazioak indartuko ditu eta administrazioen arteko elkarlana ere indartuko du, eta indartu beharko luke, eta baita bertako erakunde eta instituzioekin denak elkarrekin egin beharko diegu aurre pandemiari. Eta gure fokoa jarri beharko genuke etorkizunean haratago begiratuz, eta horrela bertan eraldatzeko plan berriak antolatu ahalko ditugu. Azkenik, aipatu nahi dituzke, martxan jarri ditugun hainbat mekanismo. Biziberritze planari dagokionean, badakigu Espainia COVID-ak eragindako edo COVID-ak baldintzaturiko herrialdeetako bat dela, eta eragin handia izan du, bertan krisi handia sortu du pandemia honek, eta beraz Europako plan honek guri onurak ekarriko dizkigula iruditzen zaigu, hau informazio publikoa da, noski, eta hainbat milioi euro jasango ditugu, 140, eta hoiek 3 urtetan inbertitzeko aukera izango dugu 3 urte horietan, batetik, eraldaketa eta digitalen ministerioak landuko du, benetan, diru honen kudeaketa. Eta bertan, dagoeneko mahai gainean dauzkagun tresnak aipatu nahi nituzke. Horrez gain gure gobernuaren funtsa edo aurrekontua ere hor daukagu, naiz eta ezin dudan zehaztasunik eman, oraindik ez daukagulako aurrekontu itxirik. Baina gure kultura ministerioak jakinarazi digunaz, oso garrantzitsua da bertan egingo den inbertsioa, bertako kulturaren industria indartzeko sektore ezberdinetan ere pisua hartuko du honek. Eta gure kulturaren sektoreari dagokion garrantzia eman behar diogu bizi dugun une honetan.
Bertan, sektoreak berak dituen berezitasunetatik abiatuta erabakiko ditugu bertan erabili beharko aurrekontuak, baina noski kontuan hartuko ditugu kohesioa, lurralde kohesioa, digitalizazioa, izan ere hoiek oso garrantzitsuak dira kulturaren industrian. Guretzat oso garrantzitsua da, bertako eskualde eta autonomietako arduradunekin elkarrizketan gabiltza eta bertan gure hausnarketa kontuan hartzen ditugun auzi guztiak gogoan izanik, banatu beharko ditugu dauzkagun bitarteko horiek. Horrela, lerro estrategikoak ere denen artean zertzelatu ahalko ditugu. Gure erakundetik, IKAtik, hainbat araudi dauzkagu, 10 urte baino gehiagoz funtzionatu dutenak, eta beraz horiek bizi berritu beharko ditugu. Eta aurrera begira, erabili dauzkagun funts guztiak bizi berritzeko. Administrazio guztien indarra beharko dugu horretarako eta urte horietan bildutako esperientzia baliatu beharko dugu administrazioen arteko lankidetza hori hobetzeko. Eredu berri bat beharko dugu. Horrela, eskualde ezberdinek bertako profesional eta langile guztien gana helduko dira bertako lankidetzak indartzeko. 2019an lortu genuen nolabait indarrak batzea eta erantzunak eta emaitzak izan ditu egindako esfortzu horrek maila nazionalean. Hori Europa mailara eraman beharko dugu gerora ikusteko bertan egindako esfortzu horrek zein eragin izan dezan erabaki ahal izateko. Hemen Portugal, Italia eta Espainien artean, Ibermedia osatzen dugun guztien artean, elkarrekin lankidetzan jarduteko tresna hori dugu, eta hori erabili beharko genuke, eta indartzeko erabili beharko genuke. Gure politikak indartu, banaka, elkarlanean. Izan ere, erritmo ezberdinetan mugitzen dira gure aurrekontuak, eta horretarako politika ezberdinek eraginkortasuna galez ezaten aurre egin behar dugu. Koprodukzioak indartu beharko ditugu horrez gain. Esate baterako, Herberen eta Espainien arteko koprodukzioak izan ditugu, eta iruditzen zait gisa honetako ekimenak indartu behar ditugula eta azpimarratu behar ditugula. Ikus-entzunezko sektorea eraldatzen ari gara Europan, transposizio momentuan bizi gara eta beraz orain inbertsioak egitea ezinbestekoa da Europa mailan. Espainian bertan partekatu egin beharko dugu transposizio hori horrela martxoan amaitu ahal izateko. Beste hainbat neurri ere martxan jarri ditugu transposizio horren barruan. Eta beraz, inbertsioak egiteko beharra edo obligazioa ere martxan jarri dugu sektore ezberdinetan. 5% hornitzaile pribatuentzat eta 6% hornitzaile publikoentzat. Baina bertako operadoreek ere edo Espainiatik kanpo dauden operadoreak ere martxan jarri beharko ditugula iruditzen zaigu. Laburtzearren, hainbat neurri onartu ditugula esan nahi nuke. Eta hainbat neurri, esan bezala aipatu ditugu, IKAan,
bertan erakuslei ezberdinak zabaldu ahal izan ditugu, eta hor ditugu film laburrentzako aurrekontuak ere, eta horiekin guztiekin gure produkzioak ahalik eta malguen egiten saiatzen ari gara. Horrela, pandemiak geldiaraz ez dezan erabat bertako egoera. Bertako ekoizleei eta konpainiei lagun egin behar diegu, izan ere haiek ere euren saiakera egiten ari dira sormen lan horiek plazaratzen, eta beraz guk alden neurrian behintzat oinarri bat eskaini behar diegu, eta babesa eman behar diegu. Aukera berri bat dugu, gure produkzio nazionala, ekoizpen nazionala indartzeko. Europar ekoizpena, bai Espainiako ekoizpena oso mankorrak dira, egia da ezin direla parekatu Ameriketako produkzioekin, baina egoera honi etekina atera behar ditugu eta saiatu behar dugu laguntza edo neurri lerro ezberdinak ezartzen gure industria indartzeko. Horrela, gure herrialdetik haratago zabaltzeko gure produktuak, teknologiak ere lagunduko digu horretan. Horrez gain, digitalizazioa ere geure alde erabili beharko genuke. Aztertu beharko dugu bestetik nola gure kontsumitzaileak aldatzen ari diren eta eurengana iristea lortu behar dugu, nolabait, eta horretarako ingurumen digital berriak lagunduko digula iruditzen zaigu. Horrela, kohesio gehiago lortuko dugu Europako herrialde ezberdinen artean. Horiek dira guk gaur egun ditugun lerro estrategikoak eta aztertu beharrekoak aurrerantzean. Datorren urterako eta aurrekontuei dagokienez, ez genuke gure aurrekontua krisiak eragina izaterik nahi, noski. Eta orain urrengo adituari emango diot hitza, eta horrela esateko duten guzti hori adi entzun ahalko dut. Eskerrik asko, Beatriz, benetan oso garrantzitsua izan da zure ikuspuntu hori aztertzea, horrela Espainian zein egoera duzuen aztertu ahal izateko, eta orain berriro ere ekintzari helduko diogu, eta heldiogun urrengo gure gaiari, eta hor aztertu ahalko dugu zeintzuk izan daitezkeen giltzarri egoera honi aurre egiteko. Gure artean daukagu Gilles Fontaine, Europako ikus-entzunezko behatokitik dator, Merkataritzako Informazio Departamentutik, bera da arduraduna, eta berak ikusmira bikaina du sektore honek daukan egoerari dagokien. Berak azalduko digu zein den bertako analizia, aztertuko digu gaur egungo datuek zer erakusten diguten COVID-ak gure industrian izan duen eraginari buruz. Gil, zuri emango dizutitza, zure aurkezpena ikus dezagun markatu. Eskerrik asko. Arratsaldeon, nire aurkezpenari ekaitz perfektua jarri diot izena, eta mesedez kontuan izan galdera ikurra ere barne duela. Ekaitz perfektu honek hainbat faktore biltzen ditu, bereziki, eta gaur egun egia da, COVID-19 baldintzatu egingo duela gure egoera, izan ere gure sektorea bera ere eraldaketa momentuan bizi da, eta COVID honek bertan eraldatzen ari zen prozesu hori akzeleratu egiten du eta egoera berri batera garamana. Abia gaitezen 2020 eta krisi honetan gertatu dena aztertzetik haratago.
sektorearen atal ezberdinak aztertuko ditugu, nik merkatuaren behatokitik aztertzen ditut, eta hemen ikusten da zer gertatzen den, batetik zineman, telebistan ere, modelo ezberdinetako telebistak ditugu, eta gero etxetako bideoan ere. Gaur egun arte, hainbat segmentu aztertu ditugu, eta batzuk resilientzia handiagoa agertu dute beste batzuk baino. Bertan ditugu edabideak, eta hoiek, hainbat edabide, aurrekontuak berak lagundutakoak dira. Eta interneti eta telebistari esker mantendu ahal izan dira. Gero etxeko bideoak ere badaude, home video dago, eta bertan honek bertako salmenta digitalak eta filmak eta programek sustengatu ahal izan dute hau. Horrez gain, noski, baditugu beste sektore batzuk eta fenomeno ezberdinak daude, eta honek sektorearen erabiltzaileak indartu edo mantendu ahal izan ditugu. Gure egoera aztertze aldera, kontuan hartu behar dugu 2020ko diru-sarrerak galera handiak izan ditula, hau da 10.000 milioi galdu direla esan dezakegu, eta hori kontuan harturik bertako edabidek izandako kostu guztiak gainean hartuta. Hori da hasierako egoera, hori da COVID-19aren hasierako eragina, baina horrez gain ikus dezakegu COVID-19 eraldaketa momentuan datorrela gurera. Eta bertan ikusten dugu sektorearen diru sarrerak dagoeneko gelditzen ari diren edo baretzen ari ziren momentuan sartu dela COVID-a. Beraz, zinemako esplotazio mehatxuetako bat hori izango da, baina gaur egun aurre egin beharreko beste aspektu bat da nire ustez bertako politikak zeintzuk diren. Azter ditzagun zeintzuk diren egoera hauek. Eraldaketa hau, esan bezala, COVID-a baino lehenagotik iritsi zen, eta hori batetik online publizitatea eta telebistako publizitatearen arteko talkatik dator. Joera hortzegoen, hauen talkaren joera hortik dago, baina 2002-2018 bitartetik ikusten dugu online publizitatea gero eta indar gehiago hartzen ari zerela azkenean. Horren aldean, telebistako publizitateak ez du jakin krisi honi aurre egiten eta beranzko joera hori mantendu da. Horrez gain, edabide publikoak ere gero eta bareago daude, izan ere gero eta emaitza baxuagoak izan dituzte azken urteetan. Horrez gain, etxeko bideo edo home video horren beherakada ere geldiezina izan da gaur egun, naiz eta eraldaketak egin ditun fisikoa izatetik digitaleranzko pausua eman arren, oraindik ere sektore honek beheranzko tendentzia izan duela esan dezakegu. Eta azken adibidetzat aipatu behar dugu nik ordaindutako ereduaren transformazioa edo eraldaketa deitzen diodana. Ikusten dugu orain arpidetza eta zerbitzuak kontuan hartuta, goranzko joera txiki bat daukela, naiz eta txikia izan aipatu moduan. Beraz, honek guztiak, faktore hauek guztiak bilduta, aipatu dezaket ekaitz perfektua zer den. Ekaitz honen barruan, gure ikusentzunezko sektore gehienak kinkalarrian daude, bai zinema, bai telebista, bai home video, etxeko bideoen kasua ere. Eta beraz, bertan merkatua agortzen ari da, eta orain jakin beharko genuke, honek guztiak zein eragin izan dezaken
filmen finantziazioan. Hau da, ekaitz honek zer eragin izan dezaken filmen. Filmen negozio eredu hau aurre finantzaketan bidez eman da gaur egun arte. Eta finantzaketa horretarako modelo orokorra hori izan da. Eta hor bertako funts publikoak daude, banatzaileek egindako ekarpenak daude, eta hau guztia arriskuan daude. Izan ere, aurre finantzatutako film hauek hainbat zailtasuni egin behar diete aurre, eta orain ja ezin dute aurre ikuspen hori egin. Eta bertan ikusten dugu hainbat filmek ezin izango dutela finantzaketa hori lortu eta beste finantzazio modu batzuk beharko ditugu. Eta beraz, bertan egitura hauek aurre finantzazio bidez diodan moduan nekez aterako dira. Eta egoera honetan bi gauza aipatu nahi nituzke. Batetik, funts publikoak zuzenean eskaintzea gaur egun baino garrantzitsuagoa izango dela. Hau da, funts publikoen erabilera indartu beharko da, eta hau izango da, behar bada, etorkizuneko filmen dirusarrera nagusia. Eta bestetik, aipatu moduan, aurre finantzaketa hori mehatxuan baldin dago, orain bestelako finantzazio bide batzuk erabili beharko ditugu edo dirusarrera batzuk. Eta hoiek gero eta garrantzitsuagoak izango dira etorkizunean. Aurkezpena amaitze aldera, galdera zabal batzuk egin nahi nituzke. Batetik lehenengoa, COVID honek ze plataformatara eramango gaituen, hau da, zein egoetetara eramango gaituen galdetzea, eta bertan filmak eta bera ea posible izango ote den ere, zalantzan jarri nahi nuke, baina batez ere, 3 galdera nabarmen aipatu nahi dituzke. Lehen galdera da, ea Europako filmek euren merkatuko egoera hobetu ote dezakete. Egia da, aipatu dugu merkatuan markatu duten egoera hobetu egin beharko dela, eta beraz, gure merkatuan presentzia handiagoa lortzeko kuotak ezartzeak lagundu ote dezake bertako Europako filmen presentzia handitze hori. Bestetik, gure parrilen edo programazio estrategiak ere kontuan hartu beharko ditugu, eta beraz, jakinik gure baliabideak murriztuak izango direla, nola babestu ditzakegu gure Europako produkzioak, nola egingo diote gure edukiek aurre estatu batuetako edukiei. Eta bestetik, 3. galdera ere ditugu, hau aipatu nahi nuke zuekin, orain eskerrak eman nahi nizkizuek ez zuen arretagatik, eta moderatzaileari emango diot berriro ere hitza. Eskerrik asko. Barkatu mute botoiari eman da neukan, eta berez errepikatu egin beharko dut, esan beharko dugu. Eskerrik asko, Gilles Fontaine, zure aurkezpenagatik garrantzitsua izan da datu horiek guztiak ikustea, benetan egoera zein den aztertzea, horrela aurrera nola egin ikusi beharko dugu, eta orain lehenengo panelari aurre egiteko moduan gaude, hau da zeintzuk dira, bizi berritzeko pizgarri eta neurri horiek. Eta beraz, bertako instituzioetako arduradunei emango diegu hitza, eta haiek esango digute zeintzuk izan diren neurri horiek, pandemiak hain larri jo duen momentu honetan, zein izan diren martxan jarri dituzten neurriak eta pizgarriak, eta horretarako 4 gonbidatu ditugu gure artean. Batetik Luzia Errekalde daukagu gurekin, ikus-entzunezko industria eta edabidentzako babes programen unitaten arduraduna da bera. Hemen berak Europako ikuspegia aipatuko ditugu, eta baita etorkizuneko eszenatoki hori ere. Bestetik Luis Xabi izango dugu gurekin, EFADeko presidentea da
da bera, Europako Film Agentziako zuzendarien elkartea, bestetik Peter Dinges ere gure artean izango dugu, eta bertan Alemaniako Filmai Federalaren arduradun edo ordezkari izango da. Eta bueno, gu elkarrekin egon ginen, badakigu hemen gaudela biak, tamalez ez gaude Donostian, baina leku berean gaude. Ezta? Eta bestetik azken parte hartzailea dugu panel honetan, Iole Maria Giannatasio, nik ezin dut tamalez italieraz hitz egin, baina bera ikerketa unitateen koordinatzailea da, eta bertan Italiako bertako ministerioaren parte hartzen du, ekintza kulturaren arduradunetako bat da. Eta beraz hor handia izango da, zuek guztiak hemen izatea. Lucia, zurekin hasiko naiz? Eta, bueno, Europan COVID-ak izan duen eragina aztertzea nahi nuke, eta beraz nola aztertu duzuen, nola hobetu duzuen programa hori, badakigu Europa Creative Media daukagula programa 2021-etik 27-ra, eta beraz honek barne hartzen du bestetik Next Generation Europako plana, eta zeintzuk dira bertako lerro estrategikoak, zer abiaraziko duzue hemendik aurrera, zer emango diozue lehentasuna bai epe laburrera, bai epe luzera ere. Horrela jakingo dugu zeintzuk izan ditezken neurri horiek. Eskerrik asko, arratsaldeon. Donostian gaude, gainera nire herrialdea da, eta beraz niretzat orea da, bertan hitz batzuk esatea. Bueno, orain, zer egin du Europako batzordeak bizi berritzeari begira? Hau da, egia da, Gillesek ekaitz perfektu hori aipatu duela, baina, bueno, guretzat lehenengo pausa zen izango da, ekaitz honetatik ateratzea, eta honik ateratzea. Zer egin dezakegu horretarako? Bueno, Creative Europetik, Creative Mediatik abiatuta, saiatuko gara ahalik eta laguntza gehien eskaintzen industriari. Nolabait 5 milioi euro bildu ditugu bertako zinemei injektatzeko, bertako aretoetan injektatzeko izan ere oso kaltetutak izan dira, eta beraz badakigu hauek ere baliokate osoan garrantzi handia dutela. Horrez gain, bertan, lortu behar genuen bertan ere, badakigu hau dela bertako erronka garrantzitsuenetako bat. Industriarekin elkarrizketa luzeak izan ditugu, behatokiarekin ere bai, jakiteko zer gertatzen zen. Izan ere horrek lagunduko digu etorkizunera begira erabaki onak hartzera. Eta industriarekin egindako elkarrizketa honetarik, Spinofak ere abiatu ditugu, eta egia da Espainian bertan ere, egin dela 750.000 milioi euroko esfortzu bat, nolabait ikusentzunezkoen industria hori indartzeko ezinbestekotzat hartzen zelako Europar ekonomia barruan. Eta beraz, bertako ekosistema indartu beharra ikusi zen, eta diru injekzioen garrantzitsu bat izan zen, baina urrengo edo Next Generation eta hitz egiten dugunean, Europako batzordeak argi du diru hori ez dela bakarrik ekaitzetik ateratzeko, baizik eta eraldaketa batean inbertitzeko. Europako ekonomia eta gizartea indartu eta eraldatu behar ditugu. Eta iruditzen zait, egoera hau benetan abagune bikaina dela industriak bere burua birsortzeko eta datorren urteetan hartuko duen errola indartzeko. Europako kideek beren planak aurkeztu berko ditugu. Guk batzordetik lagunduko diegu, aholkularitza eskainiko diegu, baina lehenik jakin behar dugu zeintzuk diren haien planak ikusentzunezkoak indartzeko. Izan ere, sektore hau ere garrantzitsua da eta finantzazio beharra daukan sektore bat da. Beraz, niretzat oso garrantzitsua da, Beatrizen hitzak entzutea, eta baita beste adituen hitzak entzutea ere, izan ere horrela, badakigulako zen den egoera. Beatrizek ere aipatu ditu zeintzuk diren hainbat neurri eta hartutako pausoak. Eta gure marko honetan, Europar Batasunean, esan guk ere erantzuna emango dizuegula. Creative Europe
eta midea programa honek ere jarraituko du, Europa kreatiba honek, eta saiatuko gara inbertsioak errazten, eta bertan ikusentzuneko industriari bai zorra gordentzeko, bai behar izan horiek asetzeko behar dituen diru injekzio horiek emateko, eta bestetik nire aldetik esan krisi honetatik ez garela bakarrik aterako. Eta beraz, iraganan izandako sinergia baino gehiago beharko ditugu eta administrazioek hartu beharko dituzte euren esku, bertako erronka hoiek eta egia da, denen artean atera halko garela. Eskerrik asko, Lucia, arrazoi duzu. Luis, zuri emango dizut, hitza EFADetik zatoz, Europako Film Agentziako zuzendarien elkartea, eta bertan, funts nazionalak eta Europako herrialde jartzen dituzte funtsen inguruan zer informazioa eskaini aldizu, eta zein da aipatutako plan horren erabilera, hau da. Aipatu dugun Next Generation EU plan honek nola eraldatu dezake, zein onura ekar dezake ikusentzunezkoen industria honetan. Zein da zure ikuspuntua, Luis? Bueno, lehenik eta ben gaztelaniaz hitz batzuk esango ditut. Eskerrik asko denoi gonbidapenagatik. Niretzat, antolaketa handia izan da Donostiako zinemaldia antolatzea. Eta beraz esfortzu eskertzen dut. Galderari erantzunez, zein egin dezakete funts hoiek aurrera egiteko. Hori da abiera, gure pandemia honen abiera. Nahiz eta kontsentsuak ordan eta badakigun funts hoiek erabili behar ditugula gure ikusentzunezko industria hau indartzeko hoiek implementatu behar ditugu. Eta beraz hartutako neurri hoietaz jakitun ez direntzat adibide txiki batzuk eman nahi nituzke. Guztiak duela urte gutxi batzuk abiatu ginen gure eskemak egokitzetik. Dagoeneko bagenekien beharko genituzkela bizi berritzeko planak, bagenekien funtsak beharko genituela, eta beraz neurrien anistasuna ere handia zen garai hartan. Eta ezinbestekoa izan dira neurri horiek guztiak. Erregulazio eta zuzendarau ezberdinak daude, bazter guztietan, eta poliki lortu dugu nolabait gure baliabide batzuk asetzea, baina ez dira noskienekoak izan. Hala ere, izan dira funtsezek, eta batzuek nolabait gobernu ezberdinekin ere elkarlanean lortu dugu funts ezinbesteko batzuk mantentzea, horrela krisi honi ere aurre egin ahal izateko. Horrez gain, hainbat ekimen jarri ditugu martxan, eta zinemetan ere egia da gero asko ezin izan ditugula abiarazi, eta beraz online eskaini behar izan ditugu hainbat lan, eta Europak horrela lortu du gure publikora iristea, eta egindako lan horiek plazaratzea. Ikusentzunezkoen funtsak oraindik ere beharrezko dira bizi berritzeko, oraindik ere filmaketetarako funtsak behar ditugu, eta oraindik ez dugu funts horien guztien bilkura lortu, baina berriro ere gure aretoak ireki behar ditugu. Izan ere horrela lortuko dugu finantzazio horren bidez pandemioni aurrera egitea. Eta zer egin dugu? Nola egin dugu aurrera gure guk egindako eta hartutako pauso guztiak gure web gunean ere aurkitu ahal izango dituzu, urtero eta pausuz pauso emandako jarrebideak bertan daude, baina bai aipatu Europar mailar nola batetik funtsak behar ditugun eta bestetik normatibak edo araudiak ere behar ditugu. Badauzkagu bizi berritzeko pakete ezberdinak, badago hor plan historiko bat,
Next Generation EU izen duena, eta Europako Parlamentuak eskaintzen duena, eta bueno, pues, horrek laguntzen du, bertako kultura eta sormenen industria laguntzeko, eta honek ere erresilentzian lagundu ditugu, baina oraindik ere gehiago behar dugu jakineko genuke nola banatuko den hau ikusentzunezko sektorean, bai bertako nazio mailan, bai eskualde mailan ere, izan ere gu ez gaude funts hauek erabiltzera ohituta, eta beraz beharko genituzke jarraibide gehiago jakiteko nola erabili, bai aipatutako Next Generation EU hori, izan ere gure konpainiak eta gure erakundeak ez daude ohituta funts hoien eskaerak egitera, beraz jarraibide hoiek gehiago zehaztea beharko genuke. Bestetik, gure sektorea nola hartu abantaila, nola lortu onura plataforma ezberdinetatik. Bueno, hemen sinergia ezberdinak erabili beharko ditugu programa ezberdinetan, eta horrela nolabait analisiak egin beharko ditugu zeintzuk diren aukera horiek ikusteko, horrez gain, eta espero dut datorren urtean egongo direla, guretzako programazio handinaiagoak beharko ditugu, eta zinema independentea ere indartu beharko dugu, iruditzen zait ezinbestekoa dela, eta horrela 2021 ea, zinema independente gehiago ikus ahalko dugun, espero dut, hori da lehentasunetako bat, eta beraz, bertan gure koprodukzioak ere, Europako koprodukzioak indartu egin behar ditugu. Badakigu funtsak, hor dela, edo konpentsazio funtsak ere badaudela. Zazpi bat herrialde biltzen ditu, Austria, Herberak, Belgika, Erresuma Batua, Alemania, Frantzia eta Irlanda ere batzen ditu, eta hauek guztiak bertako produkzio nazionaletara biltzen dira, eta honek arazoa sortu dezake bertako koprodukzioentzako, izan ere guk ikusten dugu bertan aseguru funts horiek beharrezkoak direla, baina guk orain arte, aipatu bezala, ez dugu lortu honi irtenbidea ematea eta funts horiek gure ganatzea edo ekartzea. Guretzat beraz ezinbestekoa da koprodukzioak martxan jarraitzea eta funts horiek guztien gana ondo baiatzea. Zuzentarabi dagokinez, guk zer egin dugu gaur egun arte. Batetik plataforma ezberdinetara iritsi behar dugu, eta bertan baliabide ezberdinak erabili behar ditugu, gure industria indartzeko. Eta guk jarraitu behar dugu Europako produkzio horiek indartzen eta sustatzen. Bestetik, gure eskubideak ere bestu beharko ditugu Europako produkzioei dagokionez, eta beraz honek lagundu beharko du. Hori ere garrantzitsua da. Horrez gain, eta gardentasunari begira eta lortzen diren produkzioen gardentasun hori indartzeko, Europar mailan ere indartu beharko ditugu. Eta beraz, eskaintzen diren funts horiek gardenak izan beharko dute eta autoritateek argi utzi behar dituzte zeintzuk diren jarraibideak eta zeintzuk diren horiek agertzeko. Horrez gain, beharko dugu gure agendatan hori txertatzea eta bermatzea nolabait zein den, eta segurtatu egin behar dugu ikusentzunezko eskaintza hori segurua eta bermagarria izango dela. Europako autoritateei eskatu behar diegu horrez gain ikusentzunezko zerbitzu horiek negoziazioetatik kanpo uzteko, izan ere hori azken urteetan arazo iturri izan zaigu. Eta azkenik ikusten dugu, bertako egoera erregulazioa dagokionez, gauza asko aldatu behar dugula oraindik ere, gu adi egongo gara, etorkizunean erabiliko diren neurriak eta Europako instituzioetatik eskainiko zaigu laguntza hori aztertzeko, eta seguru nago gure sektorearentzako
ezinbestekoak izango dira eskaintzen diren laguntza guztiak, inpaktu handia izan baituko bidak gure egoeran. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Luis, zure eskakizun zerrenda luze horrengatik. Eta orain Alemaniara joango gara, eta bertan Peter Dingesei emango digu hitza, jakin nahi nuke zein den ikusentzunezko sektorearentzako biziberritzeko plana zuren herrialdean, zein neurri hartu dituzuen sektora indartzeko zer egin duzuen eta zein erreforma jar dezakezuen martxan zuen industria hori indartzeko. Berlinen zaude, ez da? Peter Dinges, bai. Eskerrik asko. Bai, ez dakit Alemanian neurri berezirik agertu den honi dagokienez, izan ere beste herrialdeetan gertatzen den moduan krisi honek harremania harriduraz eta ezustean harrapatu du, beraz erantzunak azkar eta arin hartu behar izan ditugu, eta egia da, ez genuela aurre esperientziarik horrelako egoera honi aurre egiteko oso egoera zaila izan da, eta beraz ikusi dugu, Europako beste herrialdetan zer gertatzen den, ez dakit neurri, zaiteken nik urgentziazko neurri esaten diet, izan ere, martxan zeuden hainbat lan gelditu behar izan dira eta bertako ekoizle lagundu egin behar izan diegu. Izan ere, filmen banaketari dagokionez ere hori ere gelditu egin zen, baina inorketzekien zer egin behartzen. Eta beraz, bere halako laguntza txertatu behar izan da eta hori egin dugu. Eta egia da, gure instituzioak ez daudela urgentziazko neurri hauek erabiltzea ohituta. Guk epeluzerako funtsak lortzen ditugu eta batez ere industria honi dagokionez. Beraz, ez genuen ohiturarik, beraz, malgutu egin behar izan ditugu martxan jarritako funts horiek. Administrazioekin ere bat egin beharko dugu eta hori erronketako bat izan da. Eta ez bakarrik Alemanian, Europa osoan ere horrela izan da. Eta beraz, paketeak agertu behar izan ditugu, neurri paketeak, nolabait arintzeko COVID-19 izan dako eragin horiek arintzeko. Eta bigarren maila batean, gero berri hori industria indartu behar da, eta hor bat ziren hainbat programa, batzuk arrakastazutenak eta interes handikoak zirena, eta bazen beste programa bat, 175 milioi eurokoa, eta bertako funtsak erabili izan dira, eta ezinbestekoa da funtsau industriak biziraun dezan, hauek denak erabili ditugu, eta gure gisa instituzio hauek Europako gainerako herrialdetan gertatzen den bezala, hauek baldintzatuta daude. Hau da, askotan aretoetako diru-sarrerak ere behar izaten dira hauek lortzeko. Eta azkenean diru-sarrerarik gabe, funtsa hauek elikatu gabe ezin dira aurrera eraman. Beraz, honek ere eragina izan du, hemen ere krisia nabarmen geratu da. Egia da, lortu dugula aurrera egitea, baina eta ez dela gehiago. Eta hemen hainbat milioi euro agertu dira eta Estatu Federalak ere erabili dituenak. Eta espero dut, diru laguntza hauek, 75 milioi eurotik aratago joango direla, eta nolabait berme hori handitu ahal izango direla, izan ere, horiek urtebetean beharrean, berehala jarri berritugu martxan, aste eta hilabeteen buruan, eta horretarako gainerako herrialdeekin ere hitz egin beharko dugu, eta sinergiak lortu beharko ditugu. Eta horretarako zein da irtenbideetako bat? Koprodukzioak. Eta zer egingo dugu koprodukzioekin? Frantzia izten baldin bada Alemaniara bideratu, koprodukzioak diren kasu honetan, gure funts horiek Alemaniako produkzioetara bideratu behar izan ditugu. Baina nola lortu koprodukzio hauek mantentzea? Nola mantendu herrialdeak izan direna?
hemen arazo hau olioaren eta arrautzaren arteko arazoa da. Izan ere ez dago irtenbide argirik horretarako, eta beraz, irtenbideetako bat da gure aretoak betetzea eta bertako produkzioak ikustea, baina badakigu, ez direla betetzen, eta beraz, badakigu gure aretoetako 50% zabalik daudela, distantzia soziala mantenduz, eta beraz, euren kapazitate gaitasunaren erdira daude, eta honek ere eragina izango du. Baina horrela ere 350 milioi euro baino gehiago galdu dituzte murrizketa hauei loturik. Eta beraz honek kalte handia lortu du erakusleio horretan. Eta beraz galerak handiak izan dira, izan ere gure erakusleio diren aretoak edo zinema horiek murriztuta ikusi dugu bertako diru-sarrerak ere txikitu egin dira, beraz orain inbertsioak egin beharko ditugu, bai produkzioetan eta baita aretoetan ere. Gure publikoa zinemetara ekarri behar dugu, horrela aretoek ere diru-sarrerak gehiago izan dezaten, eta hor mekanismoa berriro lortzea, eta aipaturiko olioa eta arrautzaren arteko arazo hori hor dago. Baina oraindik ere baikor izan behar dugu, izan ere badago filmetako bat, eta hau Europa osoan banatu zen, eta arrakasta handiko filma izan da, azkenan Frantzian bertan ere agertu zen, eta beste bat herrialdeetan ere, eta honek erakusten du oraindik gure publikoak baduela zinemarekiko interesik, bai zinema alemaniarra eta bai zinema europarraren aldeko interes hori handia da, eta hori guztia aretotan ikusten da. Martxotik ona 20% aldatu da zinemetako parte hartza, eta oraindik gure audientzia areagotu egin behar dugu. Eta lortu behar dugu, nolabait egitera, izan ere audientziak hori egin behar du. Aretoak bete behar ditugu, autoa hartu behar dute, eta ekartorri behar dute gure horretara. Eta jendea ari da hori egiten. Beraz, eta hori zeinu ona da. Oraindik ikusten dugu, gure publikoa etortzen dela gure aretora, Europako zinema kontsumitzera, eta, krisiak gogor jo duen arren, badugu baikortasunik bere ardurotan, eta, hau izan da beraz, eskerrak eman nahi dizkiet bai aretoei, zinema aretoei eta antzokiei, izan ere esfortzu handia egin dute, eta egia da, krisiaren ondoren aztertu egin beharko dugula gure azpiegiturak eta egiturak zein diren aztertu beharko dugu, baina orain itxarotea tokatzen zaigu, eta egia da itxarotea zaila dela gaur egun, baina behin analisi hori eta diagnostiko hori lortzen dugunean behar bada etorkizunerako neurriak hartzeko beste maila batean egongo gara. Eta horrela lortuko dugu krisiari aurre egitea eta krisitik ateratzea. Denak amesten dugu krisiaren amaiera horretik nahi genuke COVID-19 pasa eta etorkizunera joatea. Egia da, krisia hor dago, baina zinema ez da hori ulertu dut behintzat, Peter zure interbentziotik, eta orain Jole Mariari emango diogu hitza, eta ikus ezagun zer gertatzen den Italian. Zen neurri hartu dituzue, badaukazue bizi berritzeko plan nazional bat, nola egingo diozue industria bizi berritzeko zein neurri aplikatuko duzue, nola indartuko duzue, eta zein neurri, zein aspektu hartu dituzue kontuan, neurroiek implementatzen. Jole, Maria, zuri emango dizutitza. Eskerrik asko, eta niretzat ore handia da, hemen egotea, eta guk egitan gogor jo gaituen krisi honi aurre egiteko zein neurri hartu ditugun galdetza ere, eskertzekoa da. Egia da guk badugu funts nazional bat filmetarako eta presio handia izan da, izan ere guk gure konpainiei, gure erakundeak lagundu nahi izan ditugu krisi hau gainditzeko. Eta horretarako 3 estrategia nagusien ditugu. Batetik, ezinbestekoa zen guretzat dagoeneko martxan zeuden neurri horiek martxan egotea bermatzea, izan ere batzuetan blokeatu egiten dira, beste egoerangatik eta orain, badauzkagu tresnak gure funts horiek mantentzeko eta horiei eusteko, eta nolabait funts horien esleipenak eta erabilgarritasuna indartzeko. Bigarrenik, beste maila batean,
nolabait ezoikoak diren neurri batzuk ere gehitu ditugu, gero izalduko ditut horiek, eta hirugarrenik ekintza hartu behar izan dugu eta normatibari dagokiona da. Etzen ekonomiko izan bezik eta arautzailea, eta oso garrantzitsua izan da guretzat, izan ere aztertu behar izan dugu zer den film bat, izan ere film bat zer den erabaki egin behar da, eta horiek oinarrizko galderak dira, baina azken batean esan behar dukat, guretzat, Gilek ere hain ongi aipatu duen moduan zer gertatu da krisi honekin, krisi honek dagoeneko eraldatzen ari zen merkatu bat, egoera bat azkartu egin du, eraldaketa hori azkartu egin du, eta dagoeneko hausnartzen ari ginen ezberdintasun horietan, hau da izan ere batetik film bat zer den eta zer den beste proiektu bat, da filma ez den horien ezaugarriak zehazten geunden dagoeneko aurretik, eta honek bideratu du hori, eta honek gero eta garrantzia gehiago hartu du, eta neurri dagokionez, jakiteko zeinetan aplikatu, eta zeinetan ez, eta horrengoz egia da bestetik ere areta kitxi egin behar izan ditugula, eta honek ere luzera joko duela, bertako eraginak, egia da gerora zabaldu dituela, baina ez ziren berala ireki, ekaina erdian ireki genituen aretoak, eta horrek zailtasunak ekarri ditu, beraz hori ere luzatu eginda, eta beraz filmak beste plataforma batzuetan agertzeak ere agian etekinak eta onurak ekar ditzakegun, eta beraz hori ere aztertu du etorkizunerako baliabide gisa. Baina gaur, egun, zalantza hor dago, ikusten dugu, baina galdera oraindik ere hor dago. Hau da, zein da eragina zer egin? Egia da, jendea itxi egin dugula, bakartu egin dugu euren etxeetan, hori gertatu da, eta hori gertatzen denean, gure kontsumitzeko ohiturak aldatu egiten dira, eta zer gertatzen da, hau aukera bat izan daiteke, hori hausnartzekoa da. Eta nik nire esperientzia pertsonal bat partekatu nahi nuke zuekin izan ere, pentsatzen batetik, zaila da, behin ohitura bat hartzen dugunean hori aldatzea. Baina bestetik ikusten genuen, esperientzia berriez disfrutatzeko gogoa ere bazegoela, etxe ezberdinetan, sofan eserita, esperientzia ezberdinak bizitzeko. Hori bukatu ere eginda, denak ez gaude pantalla berari begira, badakigu, baina, nik Veneziako zinemaldian ere parte hartzeko aukera izan zuen, eta benetan irte zoragarria izan zen, hain antolaketa bikaina izan zuen zinemaldi batean egotean, izan ere, bertan, zaila da, eta egia da, bertan neurri zorrotzak hartu behar izan genituela, baina mezu bat zabaldu zuen beste gainerako zinemaldietara izan ere, egin zitekela zedu zen, eta bertan Europako zinema zuzendarien artean ere hau partekatu izan dugu, eta hor, Veneziako zinemaldian berriro ere, sentipen hori lortu nuen, aspaldikoa zen hori, pantalla berari begira bizitzea, eta jendearekin partekatzea momentu hori ere zorragarria izan zen. Ez da bakarrik pantailari begira egotea, baizik eta esperientzia kolektibo bat bizitzea, eta hori online plataformek edo online ikusten dugun beste dezenek ez du hori inoiz horrezkatuko. Egia da gaur daukagun panela benetan interesgarria dela, online egiten ari garela, eta benetan aberesgarria dela. Eta eskertzen dute, baina hemen, bakoitza gure etxean ezin dugu, aire berdina arnastu, ezin eskola litzateke, debekatuta dago, baina, hori ezinbesteko izan zen. Eta egia da, aretoak ere asko sufritu dutela, eta hor dauzkagu areto ezberdinak dauzkagu, eta 42 milioi euro erabili ditugu aretoei laguntzeko, bai zinema, bai antzoki ezberdinei. Eta hor neurri ezberdinak hartu behar izan ditugu, eta bertan, zergen erabili dugu, 10% handitu ditugu bertako funtsak, dagoeneko martxan jarritako horiek hobetzeko eta segurtasun protokoloak martxan jarri ahal izateko. Funtsei dagokionez bestetik erabaki genuen ez genituela funtsoiek kantzelatuko baldin. Eta filma baldin eta mozten bada edo eteten bazen ez gure diruak edo emandako funtsoiek mantendu egingo genituela erabaki genuen. Hori da hartutako beste erabakietako bat.
galdera horiek hortze zeuden, auzi horiek hortze zeuden, eta bazeuden film berriak ere martxan, eta duela 3 urte ekimen berri bat ere abiarazi zen, eta gero hau proposatu nahi genuen Europar Batasunean, izan ere, eskerrak eman nahi dizkiogu Europar Batasunari ere, Italiari benetan laguntza handia eman dio, eta egia da funts asko inbertitu dituela Italian, beraz eskerrak eman behar dizkiogu, baina bai balio izan digula indartzeko, dagoeneko martxan zegoen sistema hori indartzeko, eta beste neurri horiek hartzeko, eta horrela gure sistema jasangarriagoa izan du, eta ekonomia berdea, eta ekonomia digitala ere indartu du, gure azpiegiturak indartu ditu eta hobetu ditu, eta horrela gure estudioak ere indartu ditu, izan ere orain mundu mailako erakusleihoak dauzkagu horretarako. Eta egia da, modernizatu egin behar ditugula gure eretak ere, eta gure produkzio horiek ere, eta eskuragarri jarri behar ditugu nazioarteko produkzio guztiei laguntzeko. Ez plan hau berria da, ipatu da bezala, hau lortu nahi dugu, ez ditut xehetasunak hori emango, baina iruditzen zait, sistema interesgarria izan daitekeela. Hau da, gure dagoeneko martxan zeuden arazo horiek, COVID honek ere bulta bat eman dio eta jarraitu dugu. Eskerrik asko, galderarik egin nahi baduzuen mesedez erabili txata, edota eskura dauzkazuen aplikazioak horrela guri zuzenean iristen zaizkigu zuen zalantza guztiak, eta gure izlariei luzatuko dizkiegu zuen galderak. Egia da denbora sobera ez dugula, baina, nik ulertu dudanez, hemen, aurreratu dugula, dagoeneko, ulertu dut, dagoeneko hortzegoen krisi hori akzeleratu egin dela, eta lehendik ere martxan genuen arazo hori izatu, eta larrialdi egoera hori indartu egin dela. Baina iruditzen zaizue, zeintzuk dira lehentasunak? Ze lehentasun agertzen zaizkigu? Egia da, lehendik ere hortzegoen eraldaketan, dagoeneko transformazioa hortzegoen, eta gero ikusiko dugu zer gertatzen den gaur egun, zer aldatu da. Zeintzuk dira zuen lehentasunak aldaketa horretan? Ze lehentasun jarriko zenukete aldaketa horretan? Zeintzuk dira orain zuen lehentasunak? Aldatu aldu zuen lehentasunik? Nork erantzungo du lehenik? Nik izotza hautsiko dut. Iruditzen zait, emergentzia zentzu hori lehen etzegoela. Lehendik, aipatzen genuen, aldatu behar dugu, baina bi arragian. Eta orain iruditzen zait aldaketak atzo eman behar zirela. Hau da, urgentzia, emergentzia hori txertatu du COVID-ak, eta iruditzen zait eraldatze hori azkarragoa izan behar dela. Egia da, eraldaketa digitala hor dagoela, eraldaketa berdea ere hor dagoela, baina ezinbestekoa da eraldaketa hori egitea. Lortu behar dugu gure audientziakin konektatzea, lortu behar dugu aretoak berriro betetzea, eta hori guztia teknologiaren bidez ere indartu behar dugu. Zena iruditzen zait, digitalaz hitz egiten dugunean online banaketaz bakarrik hitz egiten dugula, eta ez da hori kontua. Eraldaketa digital hori progresiboa egin behar dugu, eta gure katean txertatu behar dugu. Erabat ados nago, eraldaketa digital hori horrek ere lehentasuna du, egia da aurrea hartzen ari zela, azeleratzen ari zela, baina hor egongo da. Bestetik, jasangarritasuna ere aipatu duzue, ez da? Zer iruditzen, zeintzuk dira jasangarritasun kriterio horiek? Ze kriterio bete beharko genituzke jasantasunari begira? Datozen urteetan ere, eraldaketa horretan zer txertatu beharko genuke? Nik aipatu nahi nuke, gure Creative Media programarekin jasangarritasunari garrantzi handia emango diogula. Pizgarriak emango ditugu horretarako, gradualki egingo ditugu.
baina oso seriotan hartzen dugu jasangarritasuna eta ikusentzunezkoetatik ere datozen urteetan neurri eta pizgarri txiki batzuk gehitu nahi genituzke ikusentzunezkoak ere ahalik eta berdeenak izan daitezen. Izan ere hori beharrezkoa da eta gure profesionalei ere eskatu beharko dela. Egia da, gure iruditzen zait hori gertatu daitekeela eta ikusentzunezkoetan eman daitekeela. Bai, arrazoi duzu horretan eta beharrezkoa da. Eta badago beste ekimen bat, benetan interesgarria, Landa Zinema aipatu izan da, eta Landa Zinema Europan grabatu izan da, eta lankidetzan egin dira filma eta filmaketak filmagintza berdea ere txertatu izan du da, eta sustatu izan du da, eta iruditzen zait baditugula Europan horren adibide ugari. Beste inork zer gehitu nahiko luke jasangarritasunari dagokionez, edo neurri teknologikoei dagokionez, edo lehentasunei, ez dakit, Peter, honi ekarpenik egin nahiko zenioke? Bai, azpimarra bat egin nuke, iruditzen zait, Alemanian benetan garrantzizko jo dugula jasangarritasuna, guretzat lehentasunetako bat da, lehentasunezko proiektua da Alemanian, eta krisitik ateratzeko eta dagoeneko argi pixka bat ikusten dugunean, ikusiko dugu Alemanian bertan ere, nolabait hor gure industria ahulduta egongo da. Bertako ekoizleak berriroren martxan jarri beharko dute argi hori ikusterakoan. Eta beraz, bertako osasun neurri guztiak kontuan hartuta eta ikene baldintza guztiak kontuan hartuta, ziurtagiri berde bat edukitzea, beharrezkoa da, baina ez genuke exageratu behar, hau da, pausoz pauso joan behar da, aztertu beharreko egoera iruditzen zait, lehenik kalteak zein diren aztertu beharko dugu, bestetik euren negozio hori berrindartzen lagundu beharko diogu, martxa berriro hartzen, eta behin martxa hori hartutakoan jasangarritasunari begira jarriko gara, eta hori ezinbestekotzat joko dugu. Gerora ere, egia da, dagoeneko hori martxan zegoela aurretik, eta ikertzen ari gara, COVID-19 baino lehenik ere ari geinen horretan pentsatzen. Eta genuen, ziurtagiri berde bat, bertako ekoizleentzat pentsatuta, eta eztabaida genuen horren inguruan zeintzuk ziren hori lortzeko estandarrak erabakitzeko, baina hori martxan jarri aurretik kontu zibili behar dugu, izan ere, hartu beharreko neurriak anitzak izango dira medikateratzeko. Bai, egia da, arrazoi duzu, denboraz ez daukagu askari, baina Luis zerbait gehitu nahiko zenuko honen inguruan? Bai, gu orain ari gara pixka bat aztertzen nola egin filmak eta horiek ahalik eta berden eta seguruen eta jasangarritasun politikak txertatzen, baina Peterrek aipatu duen bezala oraindik ere gehiago aztertu behar dugu, izan ere oraindik daukagun ekosistema eta geratuko zegoen ekosistema oso hauskorra izango da eta naiz eta gure jokalariak indartsuak izan diren orain bizirauteko borrokan ari dira. Beraz, lehendik indarreman beharko diegu eta gero gehituko dizkiegu beharrezko neurri horiek. Ikusten dut lehentasuna dagokionez zuzenean nora goazen argi dugula, tamalez lehenengo panela itxi egin behar dut, hurrengo panela zabaltzea dagokidalako. Eskerrik asko zuen analisi guztiengatik, eztabaida benetan interesgarria izan da, ikusi dugu larrialdi egoera batetik gatozela eta bertan larrialdi neurriak hartu direla eta gero poliki lehenik txukundu, osatu, indartu eta gero pausoz paso joan behar dugula argi ikusten dut. Eta orain, bigarren panelera goaz eta hemen industriaren eraldaketaz hitz egingo dugu, bertan ikusiko dugu zinemetan ze egitura dauzkagun, eta lehenik eta ben krisiari aurre egin beharko diogu. Eta hemen, gure panel honetan, Europako produkzio independenteak ze egoera topatuko duen ikusiko dugu, ze funts erabilitzakegu, banaketa funtsak zeintzuk diren ikusiko dugu, zer erabiliko dugu,
praktika jasangarriagoak erabiliko digu, green shootinga erabil dezakegu behar bada, edo zer egin. Hau da, ikusentzunezko edukiak online kontsumitzeko ere ze baliabide izango ditugu. Hemen gizonezko ez betetako panela daukat, hemen dazkagu Álvaro Longoria, bera Europako ekoizleen klubeko presidentea da, Espainiatik datorkigu, bestetik François Jon ere gure artean daukagu, zorionekoa bera Donostian dagoelako, eta benetan ikusmira bikaina dauka, bere etxetik, François bera Playtime taldeko bazkide eta salmenta eta negozio garapeneko arduraduna da, eta bertan, bai Film Constellation, UK, Films Boutique Alemanian, eta B4 Filmsen ere parte hartzen du Belgikan, eta azkenik Alex Martinez Roik daukagu, edukien zuzendaria da Movistar Plus taldean. Gerora ere aztertuko dugu. Zoragarri, hori dugu gure panela, eta zurekin hasiko naiz, Álvaro, ongi baderitzozu, ea zer diozun. Europako ekoizleen kluba izan da, instituzioei konpentsadoreak izango diren neurriak eskatu dien lehen erakundeetako bat, COVID-19 aurre egin ahal izateko, eta zer duzue buruan, egia da edukiak berak garrantzia izango duela, baina ekoizle independenteek nola finantzatuko dituzte euren filmak? Funts publikoak erabili ahalko dituzte, zein izango diren funtsoien erabilera? Badituzu minutu batzuk zure hipotesiak hemen aurkezteko. Eskerrik asko. Eta lehenik eta ben eskerrak eman nahi dizkiot panelari, hasteko Jose Luis Rebordinosi eskerrak eman, zure jarraitzaile handia naiz, eta egia da, berak behartu egin gaitu gure buruak batzera, eta hemen neurri pakete bat, edo neurri zerrenda bat aipatzera, horrela pentsatzen jarri gaitu, egia da, hainbat herrialdeetako ekoizle eta parte hartzaile bildu gaituela, nolabait neurri horietan ados jartzeko. Orduan zuretzat lehenengo aldia da horrelako neurriak epatzen dituzuna? Bai, niretzat lehenengo aldia da, zerbait prestatuta daukagu, pakete batzuk prestatu ditugu, elkartze horretatik, eta aurkeztu nahiko nituzke. Bai, zoragarri izan nintzateke. Iruditzen zait, lehenik eta behin, egia da, eraldaketa funtsezko bat bizitzen ari garela, eta hau, krisi bat sortu du honek Europako merkatuan, ikusentzunezkoen merkatuan, baina aukerak ere sortu ditugu, eta beraz, iruditzen zaigu Europako komisioak edo batzor, eta bertako autoritateek ere zerbait egin beharko dutela, eta neurri batzuk proposatu beharko lituzkeela, nolabait orekatzeko sortutako desoreka horiek berdintzeko. Iruditzen zaigu guk aurkeztuko ditugun neurri hauek nolabait Europar batasunaren esentziari erantzun behar diotela, eta esentzia horren barruan daude aniztasuna, esate baterako, gurutzbide batean gaude, momentu honetan, Europar batasuna berak ere aurre hartu behar du, zuzendaritza hartu behar du, gidaritza izan ere berak neurri ezberdinak negoziatzen ari da, baina iruditzen zait Europarentzat aukera baliagarria dela hau indartsuago ateratzeko abagune honetatik. Europako Championsen sortzearen alde gaude, horren alde gaude, eta bertan sare, plataforma, ekoizpen konpainia ezberdinak batu nahi ditugu, eta iruditzen zait, Championsetan produktu bikainak aterako direla, eta iruditzen zait, ekoizle txikiagoentzat, independentzat, beraientzat, erreferente izan daiteken plataforma dela, eta produktu bikaina izan daitela, eta bertan, demagun gidoi bat idatzi eta horra aurkezten duzula, hor negoziazioak irekiko dira, eta aukera ezberdinak aipatu daitezke. Urrengo diapositiban lehenengo bi neurriak aipatuko nituzke.
Lehenik, plataforma guztiak beharko genituzke Europan, bertan 25% horren inbertsioa garatzera. Eta 25%ko inbertsio hori egitera. Eta horretatik, 80%, bertako ekoizle independententzat izango zen, eta 40% izango litzateke bertako ekoizle independentzeentzat. Hori da guk ikusten dugun lehenengo neurria. Hau da, 40% bintzat bertako tokiko edukiarentzat izan beharko litzateke. Eta horrela, lortuko genuke nolabait Europako aniztasun hori bermatzea. Iruditzen zait ekoizle independenteak babestu egin behar ditugula bertako Europako ekosistema indartzera, izan ere oso hauskorra eta automizatuta dago gaur egun. Bigarren neurria da jardunbide honen gutun bat ezartzea. Hau guretzat oso zaila da, izan ere zaila da konpainia txikientzat, beste konpainia handiekin negoziatzea. Baina, merkatu ezberdinetatik datoz, behar bada batzuk, eta beste erabatera egiten baina iruditzen zaigu, jardunbide honen gutuna idatzi beharko litzatekela, eta bertan eskubideak, sortzaileen eskubideak kontuan hartu behar direla, bestetik bertako diru-sarreren zati bat ere eurei eskaini behartzaiela, horrez gain euren sormen errol hori babestu egin behar dela, eta bestetik gardentasuna ere eskatu nahiko genuke datuetan, izan ere gaur egun plataforma asko daude eta programek nola banatzen dituzten edukiak ere edo nola garatzen dituzten hori ere askotan zalantzan daude eta hori aldatu egin nahi genuke. Hurrengo diapositiban, funts publikoak, ez dakit, funts publikoak oinarritzat hartu beharko lirateken ezertarako mundu honetan, iruditzen zait, ekintzaileetasun pribatuak ere ezinbestekoa dela, eta ekoizpen ekoizleen artean ere, ekimen pribatu horiek sustatu egin behar dela iruditzen zait, baina hirugarren neurria horri begira dago, da funts publikoei eta autoritateek ekosistema hori indartzeko funtsak eskaini beharko dituzte eta, zaila da, baina lortu beharko genuke. Eta Europako funts horretarako, bertako proiektuen garapenerako funts bat lortu beharko luke. Egia da, ekoizle on batek produktu on bat eskua hartzen baldin badu eta bere jabegotza pribatua edo intelektuala mantentzen badu, eta aurrera egin badu, funts batek lagundu egingo dio, edo behintzat izango du, eskuragarri izango du funts hori lortzeko. Funts publikoei dagokion hurrengo neurria, laugarren puntua izango litzateke, eta beraz, Europako koprodukzioetarako funts bat lortu nahiko genuke. Hau beti ere eredu independente baten barruan. Izan ere edabideek edo broadcasta handiek finantziazio hori bilatzen dute, hau da, herrialde ezberdinetara joaten dira eta lortzen dituzte bertan diru inbertsio batzuk egin eta diru sarrera batzuk egin, eta hor askotan ikusten dugun dola herrialdez herrialde mugitzen diren eta edukia galdu egin daiteken. Eta guk nolabait edukiak europarra izatea nahi dugu, eta egia da, produktu oso onak daudenak, eta batzutan herrialde ezberdinetan grabatu edo filmatu behar direnak, baina honek, Europako koprodukzioen funts batek lagundu egingo liguke, balio gehiago ematen koprodukzio hoiei, eta sustatu egingo luke, benetan bizi berritzen, berrarakitzen nolabait aurretik ere tokiko funtsek eskaintzen zuten, hori bestetik, bertako intentsitate limite horren 60% hori arintzeak ere lagundu
egingo luke, izan ere lehendik 150 baino gehiago egiten zen, hori hartutako neurri bat da, denbora baterako hartutako neurri bat da, baina gaur egun, iruditzen zaigu, neurri hori lasaitu, arindu egin beharko litzatekela, eta krisi honetan batez ere. Eta azken diapositiban beste bi neurri proposatzen ditugu, bata oso idealista da eta bestea oso zehatza. Handienetik txikienera egingo dugu, ametsetik praktikotasunera, lehenik eta behin, oligopolia hautsi nahi genuke. Oligopolia lehiarentzako oso txarra da. Eta Europako ekoizle gehienak egoera txarrean uzen ditu. Eta batez ere mundu mailan euren produktua banatzerako orduan. Beraz, iruditzen zaigu alternatiba bat sortu behar dugula eta Europako eduki independente horiek banatu egin behar ditugula, munduan zehar zabaldu behar ditugula teknologia berriak erabiliz. Egia da gero finantzazioz den hitz egin dugu eta finantzazioa beste bide batetik egon litzateke, baina iruditzen zaigu Europako eduki horiek, produkzio horiek zabaldu egin behar ditugula. Eta orain, hori handi nahia den asmoa izango litzateke, teknologia berriak erabiltzea munduan zehar edukia azteko, baina orain goazen neurri konkretuago batera. Izan ere. Ez dakit norbaitek gustuko duen COVID-eri buruz hitz egitea, uste dut inork ez, baina COVID honi aurre egiteko neurriak ere hartu behar dira, eta iruditzen zait, baikortasunez begiratu behar diogula etorkizunari eta amets egiten jarraitu behar dugula, izan ere COVID-ean geratzen bagara, negatibotasunan geratzen zait, eta azken neurria horri lotutakoa da. Izan ere ikusten dugu, hainbat filmaketa eten direla COVID delako eta beraz orain aseguru bat jarri nahi genuke martxan COVID egoerari aurre egiteko. Egia da Herbeherak, Frantziak, Alemaniak martxan jarri dituzela dagoeneko horretarako neurriak, baina iruditzen zait Europar Batasunak gidaritza hartzen badu eta horretarako sistema, aseguru sistema bat eskainiko balu, konpainia txikiek ere oraindik filmaketekin jarraitzeko aukera eskainiko lukela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, oso interesgarria, benetan, nahi nuke denbora gehiago banu zuei eskaintzeko, baina, gero, ondorengo parte hartzaileek ere, erantzun dezakete, edo zure neurri erantzun dezakete, edo euren panela aurkeztu. Zer nahi duzu, François, zuk erantzun nahi diozu Alvarori, edo galdera egingo dizut, ez, galderara joko dut, zure galdera. Ada, filmen banaketa zinema munduan, egia da, kontsumari dagokionez online egiten dela gero eta gehiago, eta gazteek egiten dutela. Eta honek dibertsifikatu aniztu egin du eta hainbat proiektu ezberdin daude, eta orain salmenten kanala erabiltzen da, banaketa internazional hori egiteko, eta egia da hori zinemetan gertatzen gara. Eta hori horrela da, ze formula ikusten duzu gazteri horrengan entzuteko, ze formula ikusten duzu bertako banaketa hori bermatu alizateko. Eskerrik asko, izi panel honengatik, eskerrik asko Jose Luis Rebordinosi ere ekitaldi hau aurrera ateratzeko. Egia da zinemaldiak, Donostiako zinemaldiak erakusten digula oraindik ere COVID-ean horrelako ekitaldiak egin daitezkela eta bizitza badagoela. Egia da zinemaldia ezberdina dela, baina existitze hutsak energia ematen dio gure industriari eta beraz eskerrik asko, Jose Luis, eskerrik asko zinemaldia. Eta banaketari dagokionez eta Gilles Fontenek ikusitako datuak aztertuta, egia da zaila dela zenbaki horiek ikustea, eta egia da guk merkatuan benetan errealitatea ikusten dugula, eta egia da Gillen azterketa horrek datuetan jartzen duela gure errealitatea zein den. Nik ez dakit, ez daukat planik, ez daukat neurri zehatzik erabakita, iruditzen zait, humiltasunez hartu behar dugula egoera hau,
eta ikusten dut Europako hainbat konpainiak lehenik eta behin laguntza babesa jaso dugula iruditzen zait. Bertan hartutako berme ezberdinei bidez edo egindako eskeriei bidez edo ikusleek emandako besari buruz iruditzen zait ekintzaile guztiak eta Europako bertako ekintzaile txiki guztiak babesa jaso dugula, ez dakit Txinako eta Estatuko gora zein den, baina iruditzen zait hemen baietz, babes hori badagoela, eta hori antolaketan instituzioetan ikusten da, eta ezinbestekoa da, gure plan horiek martxan jarri direlako eta aurrera gazelako. Egia da, hain txarra, hain gezki ez gaudela, izan ere diru injekzioak egon dira. Eta azkenean ez da diru kontua edo diru auzia bakarrik, arazoa ez da dirua. Arazoa azken batean negozio eredua bera dela iruditzen zait. Eta egia da, COVID-ak dagoeneko martxan zegoen eraldaketa azkartu egin duela eta joerak azkartu egin dituela. Ez genuen COVID-ik espero, hori argi dago, baina iruditzen zait aldaketa joera hori, plataforma aniztasuna, online aniztasuna, banaketa hori dagoeneko hor zegoela. Eta hori argi ikusten dugu, esan dezakegu, nik sinisten dut, honetan espero dut, baina badakigu, eredu hori hor zegoela, eredua berantz zegoela, eta honetatik ateratzen garenean ere, maila bat beherago joango gara. Orain, zer egin dezakegu honi aurre egiteko eta hemendik ateratzeko. Lehenengo aldaketa estruktuраletako bat, edo nabaritu genuenetako bat, da gero eta antzekotasun gehiago dagoela broadcaster handiak eta bide handiek dituzten edukiak eta streamerrek dituzten edukien artean. Horrek, izan daiteke kastinagatik, izan daiteke duen ekoizpen balioagatik edo beste edozein arrazoiagatik, baina egia da, zinema zer den ere galdetu dugu eta inork oraindik ez dugu erantzun zer da zinema. Zer da zinema, aretoetan zerbait estreinatzea, zuzendari batek erabakitzen du, aurrekontuak erabakitzen du, hori zinema den edo ez, oraindik ez diogu erantzun galdera horri. Beste aldaketaren estrukturaletako bat da oraindik ere, beherakada bat ikusten dugula diru sarreretan, hau da, aretoek eskaintzen duten diru sarreretan, eta noski horrek kezka bikoitza eskaintzen digu, hau da. Nola egingo duten gure banatzaileek, nola beteko dituzte espazio horiek. Izan ere, banatzaileek tokian tokiko aretoetan egiten ditu banaketak, eta hor ikusten dugu kate hori dagoeneko apurtzen edo berantzko joera batean zegoela, eta nola egin horri aurre. Eta hurrengo kezka, bigarren kezka da, oraindik ez dugula gure proiektuen berakaderik nabaritu, da proiektuak hor daude. Filmak idazten dira, egiten dira, eta finantzazioa lortzen dute edo bilatzen dute. Hor ikusten dugu, badagoela, hor proiektu multzo bat, baina gero ze merkatu egongo da. Ze banaketa izango du, ze aretoetara iritsiko da, izan ere hor dago hurrengo hutsuna eta iruditzen zait, Europako batzordeak eta gobernuak ere pentsatu beharko luketela bizi berritzeko plan baten inguruan eta haratago joan beharko luketela. Izan ere gure gixako konpainia txikiek, film txikiekin ezin dugu edo nahun gero arazo ekonomikoa, guk lortzen ditugu, edukiak hor ditugu, baina gero aktivitate ekonomikoa biziberritzeko eta martxan mantentzeko arazoak izango ditugu. Beraz, hor egiturazko aldaketak beharko ditugu. Bestetik, iruditzen zait, egiten duguna egiten. Jarraitzen badugu, alde batetik talentua hor dago, egia da. Badago zinemaldien estrategia, badago plataformena, streaming estrategia ezberdinak daude. Baina egia da, guk gure bezorengan audientzian jarri beharko dugu begirada. Eta bestetik, egia da, banatzaile eta salmenta
agenten lana, eta ikusten dugu gero eta gutxiago saltzen dela, egia da. Gero eta salmenta txikiagoak izango ditugu behar bada, baina proiektu horiek gero eta gehiago lortzen direla. Ekonomia globalean proiektu mota honek bertan sare global bat martxan jartzen du. Eta bertan plataforma ezberdinak daude, izan daiteke streaming bidezkoak, izan daiteke koprodukzioak. Hau da, gure industrian lan egiten duen edonorko, produkzio hori mahai gainean jar dezake, eta gero horri indarra eman dezakegu. Eta beraz, zenbat eta saretuago egon, are eta arrakastatxoagoa izango da gure proiektua. Eta bestetik, noski, aipatu gure produkzioak egingo ditugula, izan ere deia bikaina ditugu, eta badakigu gure struktura finantzieroak zein diren, badakigu merkatuak zer eskatzen digun, eta orain, eduki onak beharko ditugu. Eta azkenik, aipatu, ekoizpen produkzioetan inbertsioak ere egiten jarraitzen dugula, eta jarraitu behar dugula, eduki onoiek lortzeko, eta hemen dagoeneko daukagun sare honek indartu egingo du. Ez dakit honekin erantzun dizudan, espero dut ez naizela gehiagik luzatu egia da. Iruditzen zait, datuak ematen dizkigu. Hau da, iruditzen zait, itxaropenare eman didazula, iruditzen zait gauzak aurrera doazela, eta ikusi dugu zer ari zareten egiten, zein den zuen lana, eta bai Albarorekin, bai zurekin, Franzuarekin ere ikusi dut, eta orain, Alexi emango diogu hitza, egia da denboraz oso larri gabiltzala, beste ordu betez ere hitz egingo nuke, nik antolatzaileari eskatuko nieke, mesedez emadazue beste ordu bat oraindik asko dugu esateko. Baina hau da daukaguna, beraz, Alex, ikusten dugu handitu egin dela online kontsumoa, handitu egin da streaming bidezko kontsumoa, eta jakin nahi nuke OTT, hau da, over the top, edo internet plataforma horiek zein eragin izan dute, hau pandemiak areagotu egin du, edo ez, zuek Movistar Plusetik zer eskaintzen duzu ez, ze eduki alatu duzu ez, zer ikusten duzu datorren urteetarako, ze aurre ikuspen daukazu, ze formatu, ze eduki, ze kontekstu ikusten duzu etorkizunerako. Zenbat denbora daukat erantzuteko? 5 minutu oso dauzkazu. 5 minutu oso. Gazteleraz esango dut. Eskerrik asko, nik gonbidatzeagatik. Donostian egon nahi nuke, Donostiaren utxunea dut. Ni, Mallorcan nago, beraz itxaso ikusten dut, baina hala ere hemendik ez da kontxa ikusten. Eta beraz triste esan behar nago, eta pragmatikoa izango naiz nire erantzunean. Françoisek esan duen moduan, kontsumoa, filmen kontsumoa, 22%tik gora igo da, eta lehendik 20% kontsumo bat genuen. Beraz, ikusten dugu hor, kanalak behar bada aldatu egin direla, baina audientziak berak erabakitzen duela, ikusten dugu, beraiek erabakitzen dute, 25 minutuan kontatzen den historia bat ikusi nahi duten, edota benetan aurrekontu handia izan duen 2 orduko eduki bat ikusi nahi duten. Hori ulertu egin behar dugu. Dena da zinema, dena dira filmak, eta gure audientzietara eduki hauek guztiak iristen dira plataforma globalen bidez. Egia da, plataforma hauek erabiltzen ditugunean, eskaintza azkartu egin behar dugula eta egokitu egin behar dugula. Gaur egun, duela 5 urte, amestu ere egingo ez genuken agertoki batean gaude. Eta egia da, gaur egungo eskaintza asko handitu dela, eta gure audientziak erabakitzen duela nola eta zer kontsumitzen duen. Gure kontsumo ohiturak erabat aldatu dira, baina hor badaude beste arrisku batzuk, piratea eta hackeatzea ere hor dago, baina badago beste faktore bat ere hizkuntza izango litzatekeela. Espainian ikusten dugu gure hizkuntza gero eta gehiago hedatzen dela, eta hainbat serie ditugu munduan zehar.
Eta gure industria prest zegoen dagoeneko horretarako. Hainbat film eta hainbat telesail sortu ditugu azkar eskaintza hori eman ahal izateko. Eta beraz, badaukagu hor aukera bat, izan ere Espainian industria sendoa dugu eta aukera eskaintzen digu, oso aukera handia. Ez dugu bestetik Brexitaz hitz egin, Brexita zer eragin izango duen ere ez dugu aztertu. Baina, Britania handiko industriak ze garapen egingo duen ez dakigu, orain. Eta hori ere giltzarri izango da, etorkizunari begira. Izan ere, subiranotasun kultural horrek izan dezaken arriskua ere aipatu beharra da. Hori garrantzitsua izan daiteke, momentu ezberdinetan, baina gaur egun egia da krisialdi historiko batean murgilduta gaudela, eta behar bada, hemendik urte batzuetara, guk Europan ekoizten dugun hori, Europatik kanpo ikusi ahalko dugu, eta honek, hartzen ditugun neurriak ondo pentsatzera eramango gaitu. Movistar Plusetik guk gure subiranotasuna defendatzen dugu, batetik Espainiarra eta bestetik Europarra. Izan ere, guk aukerak hor daude eta lehiakortasunari ere begiratu beharko genioke. Izan ere, nazio mailatik bakarri begiratzen badiogu, horrek galerak ekarko dizugu, baina Europa mailako plataforma batetik begiratzen badugu honek onurak ekarriko dizkigu. Espainian pentsatzen dugu nolabait industria babestu egin behar dugula, gure tokikotasun horri erantzun behar digula, horrela gure kultura, gure herrialdean mantentzen dugu, baina era berean gainerako industrietarako erakargarri izango den merkatu bat sortu behar dugu. Horrela gainerako herrialdeetako ekoizleak ere guregana jo dezaten eta bertan lan egin dezaten. Eta horretarako plataforma Europarra behar dugu, horretarako mai berean eseri behar dugu. Politikariak bildu beharko ditugu, izan ere bakoitza bere mailan uzten badugu, ez dira adostasunetara iritsiko. Iruditzen zait, Espainiak herrialde gisa nolabait erantzun bateratu bat eman behar duela, eta gure industria indartu behar duela kanpora begira ere. Egia da COVIDak edo pandemia honek hainbat eraldaketa akzeleratu dituela, baina baita gure neurriak ere, hau da neurriak ahalik eta azkarren hartu behar izan ditugu, indarrean jarri eta horrekin ahal dugun gehien sortu eta ekoiztu. Eta amaitzeko esan, nahi nukela 2021 batean denok elkar besarkatzeko aukera izango dugula, izan ere orain bizi dugun bigarren olatu honek, pandemiaren bigarren olatu hau oso gogorra izango da, hemen Espainian dagoeneko sufritzen ari gara olatu hori, eta beraz espero dut datorren urtean irailerako Donostian berriro elkartu ahalko garela. Horrela elkarlana sustatzeko eta merkatu konkretuago batean lan egin ahal izateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alex, oso ongi egia da Brexit ez dugu aipatu, ez dugu denborarik izan sentitzen dut, baina erabat ados nago Europako subiranotasuna eta kultura sustatu behar ditugu, eta hori indartu egin dezakegu ikusentzunezkoen bidez. Denborak mugatu egingo gaitu, tamalez ez dakit galderarik dagoen publikotik eta bestelanik labur egin beharko dut gaurko laburpen hori.
izan ere dena bildu nahi nuke, baina ez dakit azken txanda bat zabaldu nahi nuke zuetako bakoitzarekin, eta jakin nahi nuke, lehenengo panelean ikusi dugu, zeintzuk diren lehentasunak, eta jasangarritasuna aipatu dugu, eta baita ere ikusi dugu larrialdi egoera honetan ere zer egin daiteke, baina jakin nahi nuke zuen perspektibatik, batzuk ekoizle zarete, beste batzuk elkarteko kide zarete, zein da zuen urrengo lehen pausoa, ekintza zerrenda horretan industria hau aurrera eramateko. Nork erantzunen nuke lehenengo? Álvaro, zura deitza. Nik Winston Churchill aipatuko dut, ni baikorra naiz eta uste nuen hau aukera ona zela. Eta ni ere optimista naiz, baikorra naiz, eta jarraitu egin behar dugu filmatzen eta egokitzen. Bai, horrela da, izan ere edukiak behar dira, munduak behar ditu, eta munduak nahi ditu eduki horiek. Alexen gana joko dugu orain, entzun dut eduki ere garrantzia etxua dela, baina audientzia bera ere, audientziak erabakitzen dut zer ikusi nahi duen. Alex, zuk hartuko duzu hitza orain? Bai, datorren urterako, 21 urterako, egia da urte zaila izango dela, izan ere urte horretan eskaintza berri bat egin beharko dugu, eta horretarako eztabaida, ezagutza eta jakintza ezinbesteko izango da. Jendeak zer nahi duen, zer bilatuko duen horrek erabakiko du. Hori izango da giltzarri. Guk aipatu dugu Espainian aukera bikaina dugula gaur egun. Badugu nolabaiteko oinarri bat eta hori gero Europara eramango dugu. Noski. Eta beraz, gure sukaldeak, gure janariak ere, fenomeno handia da, gastronomia handia dugu gure herrialdean, eta beraz jendeak besoak zabalik hartzen dugu, bertan dauzkagu Ferran Harria, adibidez, Hartzak jauna sukaldari bikaina da ere bai, eta horrek lagunduko digu behar bada beste perspektiba bat ematen. Horrez gain plataforma ezberdinak ere badauzkagu, eruditzen zaigu elkarrekin, elkarlanean jardu beharko dugula, izan ere bestela, hemendik 5 urtera, oraindik ere, ez dakit norekin hariko garen hizketan, diru eske, seguruenik. Beraz, orain, gaur egun, eztabaidak alde batera utzi beharko ditugu eta lanari ekin edukia sortzen jarraitu. Eskerrik asko, Alex. Azken hitz batzuk, François, dagoenetiko perspektiba oso pragmatikoa esan dugu, egia da talentua hor dagoela, aipatu duzu, produkzioak hor dauzkagu, koprodukzioak ere hor daude, gure ekoizpen produkzioak ere martxan doaz, baina zuretzat, zein izango da urrengo pausoa? Zein da urrengo lehentasuna gure industriak martxan jarrai dezan? Ezinbesteko lehentasuna da datorren urterako eduki ona eskuratzea. Eta eduki on hori lortzen baldin badugu, film onak lortzen baldin baditugu, gero aurre egingo dugu. Egia da baliabideak mugatuak direla, baina talentua hor dago, eta beraz horrek gero banaketarako ateak zabalduko dizkigu. Beraz, erabaki egin beharko dugu zein inbertsio egin, hori giltzarri izango da, ze produktutan inbertitu egin beharko dugu, baina iruditzen zait, benetan momentu garrantzitsua dela, 2021 ikusiko dugu, estudio digitalekin nola bideratu ditugun gure negoziazioak, koprodukzioetan inbertsioak egiteko, eta nola tokiko
produkzio batzuk global egin daitezkeen ere ikusi halko dugula espero dut, eta beraz, hor itxaropentsu begiratzen diet etorkizun horri. Bai, oso interesgarria, izan ere eduki ona behar dugu, audientzia egokiak lortu beharko ditugu, Luziak ere teknologia aipatu dugu, nola teknologiak lagunduko digun, behar bada lagunduko digu, audientzietara, ikusletara zuzentzen, eta hori ezinbestekoa da, eta horretarako gure emozioa, gure intuizioa bildu beharko ditugu, eta hori topatu beharko dugu eduki horiek osatzerakoan. Ezinbestekoa izango da, eskerrik asko denei, aditu guztiei, nahi nuke beste ordu bete zuekin ere, baina orain lotu egin nahi nuke, aipatu den guzti hau labur bildu nahiko nuke, amaitu aurretik, hasiera galdu duzuen ontzat, hainbat kontu aipatu ditugu, batetik, lehenik eta ben lantalde teknikoari ere eskerrak eman nahi dizkiogu, eskerrak teknologiari hemen gaudela, beraz, ez dituzu ikusten, lantalde tekniko ezin duzu ikusi, baina gau eta egun lanean jardun dute gure forum hau egin izateko eta Europan banatu izateko, eskerrik asko iruditzen zait oso ondo funtzionatu duela. Zer aipatu dugu berriro ere gaur? Ikusi dugu behar izana dugula batetik egokitzeko, digitalizatzeko, malgutasuna izateko eta sortzeko. Beraz, egokitu egin beharko dugu, lankidetzak lortu beharko ditugu, herrialdeen artean eta bertako politika ezberdinen artean, maila ezberdinetan, Europa, nazioak, eskualdeak, baina gero baita instituzioak, erakundeak eta bertako industriako konpainiak ere. Hoiek denak alineatu beharko genituzke, izan ere eztabaidan jarri beharko ditugu eta sinergiak lortu beharko ditugu egoera honi aurre egiteko. Bestetik, integratzeko beharra ikusi dugu. Ez dugu aniztasuna gehiegi aipatu, egia da, nik aniztasuna eta jasangarritasuna aipatu nahi nituela, egia da, azken urteetan eta Berlinalean ere aipatu diren gaiak izan direla, baina berriro ere gaur gehiago ikusi dugu nola berrindartu, nola eutxi eta gero berrindartze horretan nola eraldatu izan ere, aldaketa hori dagoeneko aurretik zetorren joera batzen, eta orain COVIDak aurreratu eta indartu egin du. Beraz, ikusten dugu orain Europan baietz, babesa badagoela nabaritzen dugu, hori ulertu dut, beraz, badugu babes hori aipatu da, baina, zuetako batzuk baita eskabide batzuk ere egin dituzue, bi adituk eskabide zehatzak egin dituzte. Horrez gain, araudiak beharko ditugu, egia da, baina egiturak ere beharko ditugu. Egitura ezberdinak, egitura hauek negozio ereduekin oso lotuta daude. Eta beraz, funtsak beharko ditugu, baina hemen entzundako proposamenen artean, eta Europako ekoizleen klubeak aipatu duen bezala, nolabait bertako kuotak ezartzearen ideia aipatu du, praktika onak ere aipatu ditugu, eta gure eskubideak eta banatzaileak ere aipatu ditugu, bestetik Europako banaketa baliabideak ere aipatu ditugu, eta bestetik garantia eta aseguru funtsak aipatu ditugu, herrialde batzuetan aseguru horiek dagoeneko badaude, beste batzuetan ez, baina entzuntu denagatik, harmonizazio batera iritsi beharko genuke. Eta horiek, sinergiak eta elkarlan horiek indartu egin beharko ditugu, eta horretarako badaukagu industriarik. Eta jada pragmatikoagoak diren kontzeptuetara jotzera noa, egia da, aipatu duguela, taletu handia dagoela, historio onak daude, eduki onak eta bikainak dauzkagu, eta horiek gure audientzietara eraman behar ditugu, audientzia izan daiteke errege, hori gustatu zait, entzun dut, eta, behar bada ez da horrela esan, nire interpretazioa izan daiteke, baina, beraz, nire interpretazioa tatatu mesedez, nire laburpena da, baina, iruditzen zait, ez dut oraindik ere, gainera nire bura aurkeztu, ESI-kopez naiz, eta Catalyst agentziatik nator, eta guk proiektu
proiektu berritzaileak eta sormenekoak bultzatzen ditugu. Niretzat ore handia izan da hemen egotea eta gaurko saioa moderatzea eta instituzioekin, elkarteekin, hainbat mahai inguru izan ditugu eta gaur horretaz hitz egin dugu. Gaiok ezin izan dut denbora gehiago aurreztu, azkarrago hitz egin, baina orain bai datozen ekitaldietara gonbidatu nahi zaituztet. Izan ere guzta azkeneko elkargunea izango. Gaur asteartea da, egia da, espazioan galduta gaude, dagoeneko ez dakigu non dago. Badakit Frantzua non dagoen, Frantzua Donostian dago, baina espazioan eta denboran galduta dago, ez dakit Regi mesez erakutsi Frantzuaren argazkia, Donostian dago ikusiko duzu bikaina argazkia. Denboran ere galduta gaude, asteartea da, bihar asteazkenean, arratsaldeko 6etan, Francisco Ramosekin egingo dugu live streaming bat, Netflixek Latinoamerikan duen eragina aztertuko dugu, ez galdu bihar arratsaldeko 6etan. Ostegunean ere izango dugu beste live streaming bat, Ted Hope ekoizlearekin, Ted Hope zoragarri. Espero dut denbora izango dudala hori ikusteko, eta ostiralean, 25ean, goizeko 10etan, zinemaldia eta teknologiari buruz hitz egingo dugu, eta egia da teknologiari buruzko hainbat galdera egin nahiko nituzkeela, baina hori ostiralean. Hainbat pitching saio izango ditugu, gaming aztertuko dugu, big data, analisi visuala, inteligentzia artifiziala, nazioarteko narratibak aztertuko ditugu, guztiak bilduko ditugu ostiralean. Eta bestetik masterclass bat emango digu Mark Altesek, eta bera soinu diseinatzaile bikaina da, Espainiarra, Espainialan egiten du, eta beran soinu teknologiak ekartzen dituen berrikuntzen bidez inguruan hitz egingo digu. Beraz, ostiralean berriro moderatzaile izango naiz, bertan ikusiko zaituztet, zatozte ostiralean eta etorkizuna aztertuko dugu, eta etorkizuneko soinuak aztertu ahal izango ditugu. Eskerrik asko denoi, ez dakit audientziak hau guztia gara ez ikusi duen, agur egingo diegu, egun zoragarria izan, aste bikaina pasa, datozen egunetan ikusiko zituzte, eta datorren urtean mesedez, Frantzua, denak joango gara hondartza horretara datorren urtea, eta bertan zerbait hartuko dugu elkarrekin. Agur, Frantzuaren irudiekin utziko zaituztet. Agur!